Aste honetan, ohiko bulegoko lanaz gain, Bikontek zentro teknologikoa bisitatu genuen. Bikonteken adimen artifizialaren aplikazioan egiten dute lan. Eta sail desberdinak dituzten arren, bi sailen lana erakutsi ziguten. Batetik, mugikortasunean eta mugikortasun seguruan erabiltzen den adimen artifizialaz. Ikusi genuen nolako garrantzia duen pertzepzio sistemak alde batetik eta beste alde batetik informazio horien bitartez sartzen den informazioaren prozesamendua eta hori guztia erabiliz nola gidatu daitekeen auto bat, bera bakarrik edo gidari gizaki bati laguntza ematen. Eta bestetik, hizkuntzen teknologian garatzen ari diren adimen artifiziala ere, eta aplikatzen ari diren adimen artifizialaren berri eman ziguten, eta atal honetan itzultzaile neuronala da. Segurezki, haiek prestatutako, egindako produkturik ezagunena, ez bakarra, ordea. Eta horrela bukatu genuen bizita hau. Aste honetan hala ere berriro ari gara murgilduta lanean lege berriarekin, datorren astean aurkeztuko dugu unibertsitateei, unibertsitate ikaslei eta hedabidei. Aurreko bideo batean mintzatu nintzen honi buruz eta azaldu nuen, alde batetik definitu nuen edo aurkeztu nuen nolakoa den gure Euskal Unibertsitate sistema, eta euskararen garrantziaz ere mintzatu nintzen, legeak ematen dion garrantziaz. Orain aipatu nahi dudana da, unibertsitate batek eta unibertsitate sistemak bere osotasunean eman behar dituen, eskaini behar dituen prestakuntza jarduera alde batetik ikerketarena eta transferentziarena gure kasuan behintzat, 3 ezaugarri nagusi bete behar dituela. Ezaugarri bat kalitatea da, bestea da nazioarteratze asmo esplizito eduki behar duela eta ahalegindu behar dela, nazioarteko testuinguruan kokatzen, eta azkenik konpromiso sozialarena, gizartearekiko konpromisoarena, 3 horiek dira ezaugarri nagusiak.